Erroekin. Bueno, lehenengo defini zeremu aztertu behar dugu. Vale? Defini zeremu aztertzeko erro barrukoa ezin da izan negatibo. Beraz, azten gara, berdin zori pintzen, hau da, bat berdin dekiz, eta orduan, hor, marra baten. Hartzen dugu, balio bat txikinago bat baino, adibidez 0, eta ordezten dugu hemen, bat gen 0, bat, positiboa. Beraz, plus hemen. Bat gen txiki, baina handiago badan beste bat, bi, bat gen bi, minus bat, negatibo. Beraz, definizio eremua, da, hau. Eta bata... Bueno, bila, sartu. Sartu. Vale? Txe, bat danian, beti plusan. Eta, bat danian, emoten dago, erro 0, 0 dara. Orduan, sartzen da. Beraz, definizio eremua izango da. Minus infinitotik, batera, barne. Jesús, hor, hola, ni primera, Ez, hola nena. Erroak derrigor tarteran, eta hemen aukera biak. Nik nahiago tau, baina nahiago zu bestea, bestea. Bale? Bai. Hor ez hau zu, 0 dara horren ez da sartzen, hor ez hau zu, 0 dara horren daia da sartzen. Baina hemen 0 ez da sartzen zaritu, bi zati 0 zen bada. Bi 0. Ez, ez da existitzen. Eta erro 0, 0 da. Bai? Bortu martina da, ez da existitzen. Es 0, 0, 0. 0 bai, da existitzen. Da 0, zenbaki. Ba, bizati 0, da 0. Bizati 0, da 0. Zuk ezin duzu, banandu gauza bat inoren artean. Bizin duzu zati zu, 0 az. Zo zer ez. Bueno. Ona llegatuta, gira zen dana da, simplena, eta da, tabla bat. No, bai. Ya está. Tabla bat, balio bat, tabla bat. Sí. Zeintzuk balioak. Amengo balioak. Lehenengoa zein? Berau, bat. Da. Ba, bat, 0, minus bat, minus bi, minus iru, minus lau, minus bost, minus sei, holan. Emon arte, erro zehaz bat. Bai? Ez dugu hartuko bi. Hartuko dugu bi? Ez, parekatu, minus bi. Ez. Minus bi hartzen baduzu, bat, ken minus bi, minus iru, ken minus bi, iru. Erro iru ez da zehatza, ez du hartzen minus bi. Artukot minus iru. Zetxik, ba, bat ken minus iru lau, erro lau bi. Bai? Beti, jun balioak emonez, erro zehatza toparte. Topaten duzuan bat, hori pin. Minus hortzi. Beti azita, honeaz, amengoaz. Bai? Urrengo, izango da, 0. 0 ipintzen badugu, bat, erro bat, bai da zehatza. Abenga, 0. Ba, bat dania zen bada, amen 0, bi ken 0, bi. 0 danean, amen bat, biken bat, bat. Minus bat danean, amen bi emoten dau, erro bi ez da zehatza. Minus bi danean, erro iru ez da zehatza. Minus iru danean, erro lau da bi, biken bi, 0. Zaurduan, bakigu, funtzioa dagoela, batetik aruntza. Zta ikusten, beko zatez. Zer, tipini hola. Batetik garuntza. Bale? Eta, bat danian, emoten dago diri. Amen, gogoratzeko erroak modu desberi maten, kriston puntu baltza. Laujero, no? Kristona, ez, puntito baltza ez ez. Ganorazko bat. Jakiteko zer. Amen, hau da, zulo baltz bat. La mano negra. Sartuko da hor, eta hortik ez da urteten. Hau da, ez da hoengo zeharkatu, ez. Sartzen bada batetik, bestaletik ez da urteten. Bale? Gogoratzeko, ametik ona ez dugula marraztu behar ez ere. Ez zela da puntu baltza. Puntu baltza da. Baltza. Badago, beraz puntu baltza. Bai? Baina, kriston puntu baltza, gero gogoratzeko esango goten gauza bateaz, gogoratzeko duzu. Eta hori izin azki ez dugu grabako. Zero danean, ze maten moten dago. Bat, zero bat, amen. Eta minusiko danean... Baina, puntu baltza gara besta. Amen beste bat. Bai, eta beraz, funtzioak, engo dago. Ametik... Eta tira. Ah, zer bai? Erro guztien itxura izango da, edo hau,
Edo hau. Bai? Ba. Ikusten duzuen ez? Itxura da,